Lehen mota topatzen dira bertan. Kanpoko talde etortzen dira? Euskaldunak izaten dira, o...? Gehienak batiko bat euskaldunak izaten direz. Bai aurrek urtean ekarri gendu zala kanpoko... kanpoko. Estatuko bi talde nagusi, hiru talde nagusi, eta... Zen izan zian, beti otea talde nagusi bat pixka torrindar hori emateko, pixka bultzatzeko... Bai, saiatzen gara, Ze azkenean beti lagunteko jendeak hori azkenean, ikusten du kartelean, Claro, moitzeko jendia, ez da? Piskat gure idea da ere, talde edo izen handiagoen azpian ere, edo haiekin jartzea talde humilagoak ere, gure zonaldeko taldeak, edo... Aurten zein izangoa? A ber, aurten potentena izan daiteke Zutagar. Zutagar? Bai. Gorosabel jauna, Bai. Hemetik ez egon zen, ez da? Nik zautzen jo, hemen di pasazan, bai? Eta zautan, ibiltzea, bueno, leheno gehiago ikusten dion surfiten da hola. Bai, surfista, bai. Rockero modernua. Bai. Eta hori ustea gaina surfian hasi gola, tximak endu zizkean ian. Arrebez, surferua beti tximakin. Aerodinamikoa. Desarkadon biloat. Ea aukera dakaten juteko, egia zan, Zutagar da honian beti dago girua, Bai. Hombre, dara matxate urte asko ja, eta egiten dutena, oso ondo egiten dute azkenean. Eta horre gaina eramangoik, bai, jende gaztia eta esain gaztia, bai, ez da? Eta esain gaztia, bai. Hori da, pizkat nahaztea ere jende ezberdina, azkenean jaialdi asko daude bideratuta, roi oso konkretu batera, edo... Gure ideia da, egotea gazteak, jende esain gaztea, gurasoak, umeak... Claro, eta hori gaina herri txikila izan da, daneti da hola, nahusi aiaiz, nahusi. Guen bota olejua, masatxo bat intzak, eta ingo ekenadek txerriara gilei emango jok danetikan, bale? Alde guztitatikan, bale. Bueno, eta Zutagarrei laguntzen, zein gehiago topatuko deuan, aurten? Bueno, harriak... Zutagar larun batean, ostialian? Larun batean. Larun batean. Larun batean. Nola esan dezu, barikoa ez, bestia nola guan? Zapatue. Zapatue, bale. Ondo, orduan zapatuan, zein gehiago topatuko dugu Zutagarrez gain? Herriko taldetxo batekogu, Zutik. Zutik, bale. Eta... Zer musika mota jotzen due? Nahiko kaineroak dira. Nahiko kaineroak dira. Apurbe hardcore estiloa. Ona. Eta gero ere, Bilbotik, haiek argentinarrak dira, baina Bilbon dara matxate urte batzuk kapsula, adibidez, ere 20 urteko ibilbidea dukateia, eta nahiko potentea. Bai, eta gero taldetxo hori nahiko lukiek ere bai, mungiako talde bat, olan oso, pizkat ezberdina roka izan da ere, beste rollo bat, bai. Eta gila esan, hau dan alotzeko, kriston lana izan behar, bios gain zein gehiago zaudete hau dan alot, lanek taldian hau dan antolatzeko. Lantaldean sortzi amar. Bai, sortzi amar inguru. Ni pentsatzen dut. Jende gehiago, Bai, ni pentsatzen dut, holtzak, txosnak, beste, azkenian gauza asko lotu biharko dira, ez da? Bai, eta, hombre, esan dudan bezala lehen, hau posiblea da, herriko jendeak ere asko laguntzen duelako, bai... Bolondrez asko zio gordun? Asko, Vale. Bai, eta edade guztietakoak. Bai, egia da.